Ezkerraldeako herritarrak gonbidatu eta animatu nahi dugu zapatu honetan burutuko den alternatiben herrian parte hartzera. Alternatiben herria kultur sozialetik bultzatzen den ekimen bada. Lehen esan duten moduen Bilbo nengo dugune da, Bilbo nun ba, bai arean alean eta bai alde zaharretik zehar, eta hor espazio batzuk ba, sortuko dira, nun alternatiba desberdinak ezagutu ahalko ditugu. Hemen argi dauena da, sistemak behin eta berriro esaten dozkule alternatibarik ez dagoela, eta horregaitik zapatu hau eguna proposa da hori bertan bera botateko, eta jentiek ikusi deizen Euskal Herri mailan proiektu alternatibo ugari ditugula. Horregaitik, programazioa anitza dago, debateak, mai inguruak, teatroak, baina aldarrikapen egunaz aparte, baita ere jaigiroa izango da nagusi, ez dira faltako ba, kaleko animazioa, musika, txosnak eta eran eta jateko lekuak. Horregaitik, dinogu, ikesteko, partekatzeko eta ondo pasatzeko, etorri danok Bilbora.